kristau guztion desiorik preziatuena Jesusek eskaintzen digun betiko bizia jasotzea da. Ez dago hori garaitu dezakeen beste ezer. Ez diru kopuru handiek, ez luxuzko kotxeek, ez itsasorako bistak dituzten etxeek, ezer. Zer egin behar dugu betiko bizia lortzeko? Hori da lege maisu batek Jesusi bota zion galdera. Orduan, lege maisu batek jeiki eta azpikeriaz galdetu zion. Maisu, zer egin behar dut ondaretzat betiko bizia jasotzeko? Jesusek esan zion, zer dago idatzia Moisesen legean? Zer irakurtzen duzu? Hark erantzun, maita ezazu jauna zeure jainkoa, bihotz-bihotzez, gogo osoz, indar guztiz eta adimen guztiz. Eta lagunurkoa zeure burua bezala. Jesusek erantzun zion, ederki erantzun duzu, bete hori eta bizia izango duzu. Hemen Jesusek kristau bezala izan behar ditugun bete behar guztiak labur bildu dizkigu. Jauna, gure indar guztiekin maitatu eta gure lagunurkoa edo erderaz esaten den bezala projimo, gure burua bezala maitatu. Ikusten duzunez, maitasuna da Jesusen mezuaren oinarria. Bale, ederki orduan, jauna eta nire lagunurkoa maitatu behar ditut, baina nor da nire lagun urkoa? Hori da lege maisuak egin zuen bigarren galdera. Nor da nire lagun urkoa? Israeldarrentzat Israeldarrak bakarrik ziren lagun urkoa. Beraien iritziz, bere gertukoenei bakarrik lagundu eta maitatu behar zieten. Emakumeak, gaixoak, bekatariak, behartsuak, gizarteko baztertuak, ez zituzten beraien lagun urko bezala hartzen. Traba besterik ez ziren. Beraz, norden gure lagun urkoa galderaren erantzuna emateko, Jesusek samariar onaren parabola erakutsi zuen. Jesusek erantzun zion, behin batean, gizon bat zioan Jerusalemdik behera Jerikorantz, eta lapurren eskuetan erori zen. Zeuzkanak kendu eta egurtu ondoren alde egin zuten, erdi hilik utziz. Apaiz bat gertatu zen hain zuzen, bide hartan behera eta gizona ikustean, bidetik okertu eta aurrera jo zuen. Gauza bera egin zuen handik igaro zen tenpluko lebitar batek ere. Ikustean, bidetik okertu eta aurrera jo zuen. Konturatzen zara gizon gaixo honen egoeraz? Dena kendu diote, izugarrizko astindua eman diote, eta Bibliak esaten du erdi hilik utzi dutela. Zaurituta eta zituen gauza guztiak galduta, lurrean botata norbaiten laguntza jasotzeko itxaroperarekin dago. Apaiz eta lebitar bat pasatzen dira, eta gizon horren egoera ikusita ez dute ezertxo ere egiten. Nahiago dute, beraien erlijio errituekin jarraitu, gizon zauritu horri laguntzea baino. Jainkoari esker beste pertsonai bat agertzen da gizon zaurituaren bidean. Baina bidaian zen samariar bat bertara iritsi eta ura ikustean errukitu egin zitzaion. Hurbildu eta zauriak lotu zizkion, olioz eta ardoz igurtzi ondoren, gero, bere asto gainean ezarri. Ostatura eraman eta bere ardurapean hartu zuen. Biharamunean zilarrezko bi txanpon atera eta ostalariari eman zizkion, esanez. Zain ezazu eta gehiago gastatzen baduzu, hurrena natorrenean ordainduko dizut. Ez da kasualitatea Jesusek bere parabolan samariar bat sartzea, zergatik. Judutarrek eta samariarrak ez ziren bat ere ondo eramaten. Elkarri gorrotoa zieten. Judutarrek samaritarrak gutxietsi eta mespretxatu egiten zituzten. Bekatariak zirela eta jainkoaren salbazioa izateko duinak ez zirela zioten. Eta hemen Jesusek judutarra izan da, parabolako eroia bezala samariar bat jartzen du. Zer lortu nahi zuen honekin? Gure laguntza behar duen pertsona bat ikustean, ez ikusteko pertsonaren erlijioa, ez jatorria, ez azalaren kolorea, ez ezer. Gure laguntza behar duen
pertsona bat baizik. Jesusek judutarrei esan nahi zien, judutarrak izateagatik ez zirela hobeak. Guk pertsonei erakusten diegun maitasunak duela garrantzia. Beraz, samariar honek bere astoa ambulantzi bihurtzen du eta gizon zauritua ostatu batera eramaten du. Dena ordaintzen dio eta ostalariari esaten dio gehiago gastatzen badu, berriro itzultzean ordainduko duela. Ze politia izango litzake gure mundua denok samariar honen jokaera izango bagenu. Gure laguntza behar duen norbait ikustean, inongo aurreiritzirik gabe laguntzea. Baina istorioa ez da hor bukatzen. Jesusek lege maisuari galdera bat egiten dio. Zure ustez, 3 zeinek jokatu zuen lagun urko bezala lapurren esku eroritako gizonarekin. Lege maisuak erantzun zion, hartaz errukitu zenak. Jesusek esan zion orduan, zoaz eta egin zuk ere beste horren beste. Jesusek galdetzen dio ea nork jokatu zuen ondo, apaizak, lebitarrak edo samariarrak. Begira lege maisuaren erantzuna, hartaz errukitu zenak. Etzen errazagoa samariarrak esatea, baina judutarrek hainbeste gorroto zieten samariarrei ez zituztela ez da aipatu nahi. Laburbilduz, parabola honetan 5 pertsona talde aurkitzen ditugu. Lapurrak, hauek beste pertsonei lapurtu, jo, zauritu egiten diete eta besteen kontura bizi dira. Gero zauritutako gizona. Hauek zuten guztia galdu eta besteen laguntza behar duten pertsonak dira. Gero apaiza eta lebitarra. Laguntza behar duten pertsonak ikusten dituzte eta ez dute deus ere egiten. Beraiek, beraien gauzetara doaz, pertsona behartsuak ikusi eta ez dira gai laguntza pixkat emateko. Erlijio kontuetan hain murgilduta daude, ez dituztela inguruan dituzten pertsonak ikusten. Gero ostalaria dago. Honek laguntza eskaintzen du, baina diru pixka baten truke bakarrik. Pertsona asko daude laguntzen dizut, baina trukean zehose ematen badidazu esaten dutela. Azkenik, samariarra dugu. Pertsona hauek gai dira dutena behar duten pertsonei emateko. Bai denbora, dirua, maitasuna, besarkada handi bat, arropa, edo zer gauza. Zein taldetan kokatuko zenuke zure burua? Lapurrak, zauritutako gizona, apaiza eta lebitarra, ostalaria edo samariarra. Ze politia izango litzake mundu guztiak parabola hontako samariarrak bezala jokatuko bagenu. Gaur lagun, animatu nahi zaitut samariarronaren jokaera izatea. Zure bidean gurutzatzen diren pertsona behartsu oro lagundu, maitatu, entzun, ulertu eta besarkatu. Hurrengo bideoan, bisitariaren parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, jainkoak bedeinka zaitzala lagun.